Hainbeste forma. Edozer egingo dut forma guztiak izendatuko dizkidan pertsonarentzat. Non joan dira forma guztiak. Aurkitu behar ditugu. Goazen bilatzera. Bai, egin dezagun. Egin dezagun. Maleta hauek begiratu behar ditu. Hau alfabetoa da. Txa, B eta Z. Ez dago formarik hemen. Ikaragarria. Marshmallowez beteta dago. Ez da osasungarria. Wow, ze polita. Zirkulua. Karratu bat da. Ez dago formarik hemen ere. Wow, bilatu dezagun forma. Bai, aurkitu dut forma. Angelu zuzen bat da. Uste dut hau forma bat bilatzeko leku bat dela. Uste dut zerbait eskutatuta dagoela hemen. Begira dezagun. Zer? Bilatu dezagun beste zerbait. Zikina, bota ez ezazu. Zer gertatzen zaio kubo honi? Ziur aski, ez dago formarik kubo honetan. Begira dezagun beste bat. Bilatu dezagun forma txiki bat kubo hauetan. Non dago? Lortu dut. Karratu bat da. Bilatu dezagun forma. Goazen. Ez dago formarik hemen. Joan gaitezen hurrengora. Ez dut formarik ikusten. Bi geratzen dira. Ez dago formarik hemen. Begira dezagun azkena. Uste dut zerbait ikusten dudala. Aurkitu dut. Triangelu bat da. Zer egin behar dut hemen? Agian. Beraz, ondo egin aldut zerbait. Iban, hau pilotentzako leku bat da, ez zuretzat. Noski, itxaron, entzun alduzua hotzori. Okay. Agian pilotak barrura sartu eta kolorea parekatu behar dut, beraz, saiatu gaitezen. Saiakera lehen. Bai, lortu dut. Bigarren pilota.
Azkena urdina da. Lortu dut. Itxaron, baina non dago nire forma? Saiatu aurkitzen. Ja. Non bilatu? Benetan, hemen bola asko daude. Nola aurkitu behar dut forma txiki hau? Oh, zerbait dago. Aurkitu dut. Zirkulu forma da. Non zaude eskutuan. Hemen, helburua ikusten dut. Ez alduzu sinesten. Nola sartu da bihotz forma hau ona. Edozein modutan, lortu behar dut. Ez da hain erraza, baina lortu behar dut. Maria, zoaz? Ez da bihotz forma. Ikaragarria. Lortu dut. Eta azkena bihotz forma. Ados, Iban, prest al zaude nire desioa egia bihurtzeko. Ongi da, saia zaitez, izendatu forma guztiak. Bihotza, iruki, karratu, lauki zuzen, zirkulu. Oso ondo, zein da zure desioa? Nahi dut nire etxerako lan guztiak egin ditzasun hilabete osoan. Zer? Umeak. Gaur formak ezin jauziak erronka jokatuko dugu. Utzi da arauak azaltzen. Igerilekura formetatik salto egin behar duzue. Forma ukitu gabe salto egiten duenak puntu bat irabaziko du. Baina forma apurtzen baduzu, ez duzu punturik irabazten. Erraza dirudi. Erraza, ea ikus dezagun. Lortu dut. Nork egingo du urrengoa forma honetatik? Stefi, goazen. Bai. Bai, puntu bat niretzat. Zuzena da, puntu bat Stefirentzat. Uste dut nire txanda dela. Ongi da, Iban, goazen. Aha! Bai, puntu bat niretzat. Erraza egingo dut. Denak bidea libre utzi. Bai. Lan bikaina, Maria. Ikus dezagun zer datorren urrengoa. Ongi da, urrengo forma izozkia da. Baina nahi dut atzeraka salto egitea itzuli honetan. Atzeraka. Benetan. Egin dezakeen orok 2 puntu lortuko ditu. Bigarren. Bai, lortu dut. Ongi da, nire txanda. Ondo, Ibanek 2 puntu lortu ditu. Neska ausarta, hemen dituzu 2 puntu zuretzat. Utzi erakusten nola egiten den. Izugarria izan da. Formarik onena aukeratuko dut. Ez marrazo bat. Itzuli hau ez da samurra izango, zailtzeko ideia bat dut. Utzi erakutziko dizuet bidea.
Imaginatu behar dut marrazo bat naizela. Funtzionatu du. Salto egitera noa. Bai, lortu dut. Ongi da, hori egin dezake. Oh, hori izugarria izan da. Oso ilun dago hemen. Aupa, Ez engainurik Iban. Bakarrik Mariak, Dashak eta Stefik lortzen dituzte puntua. Aukeratu dezagun forma on bat. Ongi, hurrengo itzulia Mario da. Wow, forma hau niretzat txikiegia da, baina ideia bat dut. Jokalari hau nire lekuan izango da. Zuk forma guztietan sartuko zara. Ez zaitut hutz egingo, Maria. Sorte on, Alex. Hain ondoa da txikia izatea. Ni naiz hurrengoa. Terraza. Nire gimnasia trebetasunak erabiltzeko garaia da. Begiratu. Erraza izan da. itxaron, ideia bat dut. Kaixo, egiten badut, 3 puntu nahi ditut. Ongi, Bai, irabazlea naiz. wow, Iban, oso sortzailea izan da. 3 puntu zuretzat. Nire txanda da. Badakit nola egin itzuli hau interesgarriagoa. Nola? Orain forma horretan jauzi egin behar duzu. Erraza. Nik eren egin dezake. Polita. Erraza izango da. Oso divertigarria da, gehiago nahi du. Ezin dut jauzi egiteko itxaron. Iban, Forma errazena nahi dut. Zer, forma honekin ezin da igaro. aurrera, Iban, egin dezakezu. Ongi, baina kontuz ibili behar dut. Bai, lortu dut. Hau erraz egin dezake. Jai, lortu dut. Nire txanda da. Bai, jauzi perfektua. Orain nire txanda. Jai, puntu bat niretzat. Aurrak, hori ez zen erraza, beraz puntu gehigarriak emango dizkizuet denoi. Urrengoa. Haurrak, sorte on opa dizuet denoi. Hau nik kudeatuko dut. Benetan, harrigarria izan da, Iban. Baina, formarik gabe punturik ez. Barkatu. Azken txanda. Forma on bat izatea espero dezagun. Ezin da igaro. Forma gehiegi komplikatua da aldatu. Ezin dut hau egin. Aurrak, dena posible da. Sineitzi zure buruan. Pasatzea posible bada erakutsi. Erakutsi. Ondo da. Goazen borroka bat egitera. Forma honetatik irteten badut, irabazten dut. Baina denok galtzen duzue. Ados. Ondo da. Ez dut galdu nahi. Egin dezaket. Irabazi dugu. Irabazi dugu.
Hello. Woo-hoo-hoo. Good. Great. Aupa. Wow. Aupa. Oh, yes. Let's go. Excellent. Great. Aupa. Yes. Oh, yes. Apaindu ditzagun etxe guztiak lau koloretan. Alex berdea da, Dasha horia da, Maria gorria da, eta ni urdina naiz. Okay. Ideia. Zure txanda, Alex. Oh, yes. Haurrok, zatozte, jolastu dezagun. Oh, yes. Yes. Let's go. Ideia. Oh, yes. Oh, yes. Let's go. Oh, yes. Wow. Woo-hoo-hoo. Oh, yes. Formak sor ditzakezu. Zein forma nahi duzu egin dezadan. Triangelua. Yes. Yeah. Erraza, limoizukoa. Hau are errazagoa da. Mesedez, atsegin ezazu bideo hau. Oain dio. Excellent. Whoa. Goze naiz. Ideia bat daukat, osasuntsu jatekoekin aiz errota bat egingo dut.
Alex, etorri, saiatu biratzen. Wow. Osasuntsua. Nire mokadu osasuntsua izango da. Noiz hasiko zara zure etxea apaintzen? Bai, erabat ahaztu zait. Oso nekatuta nago. Goxoa. Limonada nahi du. $1. Olar. Dirurik ez. Goxoa. Eman diezadakezu pixka bat, mesedez? $1. Baina Alexi doan eman zenion ikusi nuen. Ez zuen dirurik. Mema, goxoa. Ha! Begira, aterki bat aurkitu dizut, zure kolorea bezala, gorria. Eskerrik asko. Ah, zer da? Hori ez da.